14. urtez hemen Tolosako Beotibar pilotalekuan beste mus txapelketa bat antolatu duzue, parte hartzaile kopurua nolako izan da urte? Nahiko gustora gaude, eukidun arrakastagatik, 159 bikote etorri dira. Eta, giro polita sortu da. Ikusi dugu, emakumeren batera animatu dela. Baina gehiago badaude. Ez daude bi emakume batea, baina mistoa badaude. Normalean jendeak errepikatzen duen ekitaldi bat izaten da, urtero etortzen dena? Asko die fijoak urtero etortzen dienak, baina 14 esango nuke batzu daudela 12 aldiz etorri dienak, pila bat, urterokoa. Adinak, inporta du? Ez du bat inporta, dago adidade desberdinetakoa. Bai helduak, bai gazteatxoak badaude, 20 urte ingurukoak, bai. Lege berezirik edo bat dago hemen jolasteko? Ez dago, kinuik izin da pasa, txapelketa hauetan ez dugu onartzen, ez? Jakin da, zerbait egoten dela azpitiken, baina ezin dugu idana kontrolatu, baina ezin da egin, eseinek ezin da egin, eta azpi jogui ez da izaten. Juan, zein da gaur zure lana? Ne lana da hemen juez bezala, zaintzea pixkat jokalarin gauzak, hori da ne lana. Trampa asko, keinu asko ikusten dira? Zautze ez dienak egingo duen zati, hori oso zaila da. Zati, keinu bezala, ofizialak, hemen inork jaztitu iaiten. Eta beste zeinetak bizte modua egiten dien. Izan ere, musa ere joko oso zaharra da, urte asko dira musa hemen zabaldu zenetik, esan daiteke helduen jokoa dela gazteena baino gehiago. Bai, zeati bain, gazten jokue aldauin da. Asko jokatzen du dadokin, musen, dadokin, kartan kafeteria junda, errondea da pokerren, hoi dauen, gazten modan, gauza bakarrik dauget, haitzeki, ez nahizela gaztea. Baina hemen zaudete zuek ere betiko bizitza guztiko mus hori babesteko eta aurrera eramateko. Borondate guztik gaina, eta jenderi alde guztie honeiteak, baina bakizu batek irazen duen.